minimo batera, baina ez konsensus minimo batera zuri zeditzeko, eske, guztiena balima da, guztiona, ba, a ber zeinek nabaritze zain, zein disimulatzen duen hobekien, baina uste dut ezin degula, eta gaina, eske, nik uste dut gauza gehiago daudela egiteko, desmontatzeko baino, ez dago desmontatzeko ezer, egiteko dago, orduan besterik, hori da nire helburua, besterik ez. Zure kargua edo lan berri iragarri egunean, blogean, zeuk iragarri zenuen zure burua, ze jarduneta egongo zinen, eta baita ere, garbi utzi independente moduan lan egingo zenuela. Bai, hori, bai esan. Erantzun gogorrak egon ziren zure blog horretan, kargu berri hartu zenuenean, jende asko. Ja, ni etortzen naiz estatu batuetatik eta agian berrikuntzan gabiltzan, porque ja jende asko ez. Nik alderdi guztietako jendearekin lan egin dut, lanaren gatik, proiektuak egiten dituzunean, eta gaina okerrena da, eta hori jendeak nik uste jakin behar duela, teknikoki azken batean. Inongo alderdi politiko ez dijoa beste bat baina aurreratuagoa. Diskurso guztia egiteko dago, Euskal Herria egiteko dago. Orduan, euskararen kontuan ere ez, orduan, niri behintzat ez dit inoiz suposatu olako problemarik hasi, ez dakit, alderdi sozialista, alderdi jeltzalea, Eusko Alkartasuna, Aralar, Ezker Abertzalea, Partidu Popularra, erakundetan edo enpresetan ez deso galdetzen zuze partidoko zeran. Nik bai larraikatu nahiko nukena erakunde publiko batean edo udal batean edo egin dezakezula zure lana, eta ez de teknokrazia baten sinisten kontuz, nik ere nire sensibilidad daukat, eta gauza batzutan ados nago, eta beste batzutan ez. Baina, ez dut zergatik jende guztiak konbentzitzen egon behar, baina besteak ez nau nire konbentzitu behar, ez? Baina uste dut irutzen ni ez nagoena komoda da enkasilatze horrekin, ez? Noski esan dezu independiente moduan, eta lan bat egiteko, ez? Eta nik uste sinisten dudalako, ez? Euskerak baditula bere puntuak, bere abantaiak aurrera egiteko, eta nik bat sinisten dudalako hor, urtetan zehar ere, ezagutu dudan jende hori, dagoena, ez? Eta espero dut inork ez esatea, eskezuzera, ez dakiz zer, lan hau egiteko, argita garbi esan den lehenengo gunetik, eta nik lan egiteko asmoarekin nago, ez, besterik gabe. Zeintzuk dira euskarak izan ditzakeen abantaila horiek baina? Etorkinen kontua oso garbia da, nik uste soziodemografikoki edo aldatu egin da pilo bat, eta hor lan handia dago egiteko, ez? Gero adibidez, dago gai bat hizkuntzaren kodetzea edo hizkuntza nola ulertzen da belaunaldi berrietan, ez? Nik uste dut hor lan asko dagoela egiteko, ez? Bai eskoletan eta gai aurrekin, ez? Eta, hizkuntza euskera nik uste erdigune moduan, baina beste hizkuntza batzuk ere hor daudelako, ez? Askotan hitz egiten da hizkuntza trilingueaz, eta bar, ez? Noski, ez dut esango teknologiak, zen teknologiak esatea ez da ezer, ez? Bere utzean, ez? Baina teknologia ditu 3000 nik uste dut aukera hor zabalduak ditugunak, ez? Eta askotan juten gara saiatzea, zatik Santurtzi, Atarrabia edo Pasaia edo Urrestillako euskera mapa soziolinguistiko hartuta modu berdinen lan egin behar da, ez? Eta nik uste dut zerbaitek demostratzen bali madu egoera soziolinguistikoa da, eta Euskal Herria, nik uste dut estrapolatu daitekela, oso asimetrikoa dela. Eta euskararen erabileran ere ez. Orduan, goazen gauzak egitea bakoitzari dagokionean, ez? Enpresan, azkenean berrikuntza hola funtzionatzen du. Enpresa guztietarako badago arau orokor bat, ez. Gizartean ere ez. Gizartean ere ez. Horregatik esaten dut, askotan problemak txikitu egin behar dira, eta nivel mikroan, ez? Auzo mailan lan egin, herri mailan, nik hortan sinisten dut. Horregatik agian dakatolako gizarte ikuspuntu askoz aplikatuagoa, niretzako gauzak iritsi behar dira herrietara. Ez dakit nun erabakitzen dira, eta hori esatea oso pretenziosoa da, ez? Baina nik uste dut interlokutore balidoak balima daude hor lanean, praktikanteak, egiten dutenak, ez egiten ez dutenak, eta egiten dutenei egiten usten ez dietenak, ez? Bardun kabo, ez? Baina nik hor da bai sinisten dut, eta nik uste badagoela ahalmena gauzak egiteko, eta jendea gogokin dago, ez? Eta gaina esatzetiz goza bat, egiten da hau euskararen baitan, uste baliagarri dalako edozein-entzat. Ez dago lako matiz bereizgarri bat benetan aldatuko duena herriaren norabidea, ez? Niri iruditzen zait benetan ez.
Hitz egin daigun apurtxo bat egiturez, esan duzu, zeuri modu dinamikoan lan egitea gustatzen zaizula, oraintxe egitura handi baten sartu